4 urte pasa dira jada Erandion kirola ere euskaraz egitasmoa martxan jarri genuenetik eta denbora guzti honetan kirol jardunean euskararen presentzia areagotzeko ahalegin handiak egin dira. Euskara ulertzen duen jende asko eta asko daukagu dagoeneko gure artean. Euskara ulertzen dugunok Euskal Herri osoan bataz beste ia-ia erdia gara, 45%. Jarriko du belarri prest pegatina eta elkarrizketan bertan egingo dugu ariketa hori. Orduan, ni Mariari hori jarri duenez, bera dabil esaten niri badakiela, euskera ulertzen duela, ez da Maria? Eta berak erabakiko du euskeraz erantzun edo gazteleraz. Baina euskeraz dakienez, eta nik daukadanez ahobizi, nik euskeraz galdetuko diot. Nola ikusten duzu gaurko estropadaren garrantzia, zein da zuretzako, eta oro har kirolean nola ikusten duzu berdintasunaren afera? Gaztelaniaz. Bai, gazteleraz erantzungo du, baina ikusten duzuen bezala niri ulertu dit problema barik euskeraz, bale? Hori da, hau bizi eta belarri prest, ariketa. La regata de hoy nos da el ejemplo de lo que nos tiene que dar, de que las mujeres están en igualdad de condiciones en cuanto a talento, en capacidad, en fuerza, en energía, pero aún no estamos las mujeres al mismo nivel en el reconocimiento del talento. Y eso es lo que nos falta, ser más visibles y ser mucho más reconocidas en el talento. Bizkaia, bueno, ziren bigarrenak hasieran, baina bueno, orain daude buruan eta gero doa Getxo, euskal selekzioa doa oso hurbil ja Getxotik eta bueno, laugarrenak Getxonakoak. Txietan ja dagoeneko arraunean, alde batetik Lara Prada, Naia Treviño, Leire Treviño, Usue Unibaso, Naiara Beltran, Usueren lehengusina den June Unibaso, Silvia Zobaran, Ainhoa Baraia eta azkenengo arraunlaria Iraia Alonso. Nolakoa izan da bai, parkatu, Getxo Arraun Elkartearen ibilbidea? Bueno, Getxo empezó a ser con el nombre de Algorta y empezó por el año 61. En este momento tenemos más o menos 120 personas en activo de todas las categorías, tanto femenina como masculina. Martxoak 8 estropada, zer suposatzen du zuentzako, bueno, bigarren aldiz ja, estropada hau egitea? Bueno, lo que hemos comentado en más de una ocasión, que el deporte en la mujer no está igual, o sea, no tiene, el reconocimiento no es el mismo, a pesar de que el esfuerzo es el mismo, incluso más, porque parece como que hay que demostrar más. El año pasado empezamos con este proyecto y este año hemos repetido y si el año pasado lo hicimos con 2 embarcaciones, este año ha sido ya con 4. Zergaitik udala dabil laguntza hori ematen? Es muy sencillo, es un deporte de ricos practicado por pobres. Entonces, procuro darle más visibilidad a los deportes de menos calado, que es lo que puede ser el fútbol, pero que así todo el remo Lutxana tiene un gran valor que no está reconocido en ningún sitio y prueba de ello es lo de hoy, ¿no? Euskararen aldeko apostu honek egun berezia izan zuen azaroak 24an. Euskaraldiaren 11 egunen barruan eta Lutxana Arraun Elkarteak antolatuta, Nerbioi ibaiko uretan 40 emakume arraunlari batu ziren euskararen olatuaren gainean berdintasunaren alde arraunean. Nuestra intención con la acción de hoy también es precisamente no solo promulgar que hay que daros voz, sino encima hacerlo, ¿no? Bueno, neskak, zuen izena abizenak. Naia Cobos. Santurtzitik nator eta itsasoko ama arraun taldea egiten dut. Aiora Fullaondo. Santurtzitik nator eta itsasoko ama arraun taldean egiten dut. Bueno, hirugarren protagonista. Lara Delgado eta, bueno, Erraspa arraun taldean. Irati Olabarri, Bilbotik nator eta Arraspazen arraun egiten dut. Nerea Martin Aragon deitzen naiz eta Bilbokoa naiz eta Arraspas arraun elkartean egiten dut. ¿Qué es lo que más valoráis de la práctica del remo? Zein da zuentzako importante? El equipo. Somos como una gran familia eta Eta oso ondo pasatzen dugu. Aupa neska!